Arratsaldeon, 11.bit duzue hause, ongi etorri. Kantutan hasi ezkero atsedenik ez dagoela dio esaera zaharrak. Kantua bihotz altxatzailea omen da eta gaurkoan bihotzak goraino eraman nahi ditugu. Euskal kantuzaleen elkartekoek badakite hori ondo egiten. Xaramela ekimenaren bitartez ere hainbat pertsonen ahotsak batzea lortu zuen Azkue Fundazioak. Oilar bakoitzak bere kantua dauka eta saio bakoitzak bere edukiak, hauek gaurkoak. Photoshop sakelean eta Microsoft kalean. Pinguinoak 20 urte bete ditu. Guk euskaraz. Kantu-kantari sarean. Koreografia zaharra eta dantzari berriak. Telefonoarekin argazki bat ateratzea ohiko keinu bat da, eta baita argazki hori ordenagailuan deskargatu eta Photoshoparekin hobekuntza batzuk egitea ere. Adobe etxea mugikorretan bertan argazkiei ukitu batzuk emateko programa prestatzen dabil, eta laster gure poltsikoetan izan ahalko dugu. Albisten tarte honetan Microsoft eta Googleen arteko lehiaren beste adibide bat gehiago erakutsiko dizuegu. Google Street View delakoaren aurrean Microsoftek kale izendegi propioa garatuko du. Argazki ediziorako erabiltzen den programa ezagunena aurki egongo da prest ukipen gadgetetarako. Adobek publiko egin du Photoshopa ukipen gailuetan erabili ahal izateko kodea. Pausu horri esker, Photoshop Touch deituriko bertsioa atzamar bidez erabili ahal izango da smartphone eta tabletetan adibidez. Informatikaren sektorean etengabekoa da berrikuntza teknologikoa, eta badirudi ezinbestean ukipen pantailadun tabletak eta smartphoneak gaientzen hasi direla. Baina, hasiera batean behintzat, Adobek emandako pausua, Android, Blackberry eta iOS telefono mugikorren erabiltzaileek eskertuko dute. Eurak izango baitira erabiltzaile potentzialak. Oraindik ez dago argi zer onura ekar diezazkion ukipen pantailetan erabiltzeko Photoshoparen bertsioak, baina tableta hondartzan erabiltzeak inora mugitu gabe itsasoaren kolore naturalak eskuratu eta eraldatzea ahalbidetuko omen du. Zerbitzu berria sartu da Google eta Microsoften arteko lehian. Orain arte Googleek zeukan Street View kartografia zerbitzuari konpetentzia zuzena egingo dio Microsoft prestatzen ari den Bing Street Sidek. Street Viewk hiri eta kaleetan argazkiak ateratzen zituen, bertan zegoena egon baloratu gabe. Pribatutasuna urratzen zuela ustez, salaketak jarri zizkioten Googleri, eta Alemanian adibidez, ezingo ditu argazki gehiago atera Street View zerbitzurako. Hori ikusita, Microsoftek ez ditu antzeko arazoak izan nahi, eta poliki hasi du Bing Street Sideen lana. Momentuz, erresuma batuko hiri batzuetan baino ez dute martxan jarriko. Azken asteetan, Londresen ibili dira Microsoften Bing Street Sideko autoak argazkiak ateratzen, baina aldez aurretik agintarien baimena eskatu zuten. Gainera, hedabideetan ere egin zuten publiko non noiz ibiliko ziren, jendeak jakin zezan eta aldez aurreko abisuak funtziona dezan. Microsoftek gauzak ongi egin nahi izan ditu, ikusiko da zerbitzua zalantzan jarriko den etorkizunean edo ez. Erresuma batuan hasi, baina Europako beste hiri batzuetara ere zabaldu nahi baitu Microsoftek zerbitzu berria.
Ba aldakizu Linux sistema eragileak aurten 20 urte betetzen dituela? Bill Gatesi burua uste bat baino gehiago sortu dion sistema libre honen arrakasta neurtezina da. Voluntarioen laguntzari esker garatzen joan da urteetan zehar eta edonon topa dezakegu. Amazon, Facebook, Twitter, eBay eta Googleen zerbitzarietan badago. Baita egunero ikusten ditugun gailu askotan ere. Hementxe duzue dagoeneko zadinez nagusi den pinguinoaren historia laburbilduta. Our story begins 20 years ago. Boris Yeltsin was sworn into office. Jay Leno replaced Johnny Carson on The Tonight Show. And cell phones were really, really big. It was August of 1991, and a 20-year-old computer science student named Linus Torvalds sat down at his computer in Helsinki to post what is now one of the most famous entries in computing history. Hello, everybody out there. I'm doing a free operating system, just a hobby, won't be anything big and professional like GNU. It probably will never support anything other than AT hard disks, as that's all I have. Well, word of Linux open source project quickly spread around the globe, and developers from all over contributed their code. Linus named his OS kernel Linux and chose a penguin as its mascot, after a little incident at the zoo. He soon made a very important decision that would shape Linux's future just as much as the technology. He chose the GPL license, created by a visionary named Richard Stallman. The Linux kernel, along with the GPL license and other GNU components, revolutionized the computing industry with a few very simple yet very important freedoms. The freedom to use the software for any purpose. The freedom to change the software to suit your needs. The freedom to share the software with your friends and neighbors. And the freedom to share the changes you make. These radical ideas fueled its spread around the world and, somewhat paradoxically, its rise from a hobbyist experiment to the foundation of a large and thriving commercial ecosystem. Companies built businesses around Linux. In 1999, Red Hat's stock tripled as it became the first Linux company to go public. That same year, IBM spent $1 billion to improve and advertise Linux. Does he have a name? His name is Linux. Soon, Linux was knocking out industry heavyweights and fueling the rise of the internet with its free software. In short, Linux revolutionized computing. But whenever something is this disruptive, there's bound to be competitive crossfire. But Linux not only survived, it thrived. Today, the kernel development community numbers in the thousands, with hundreds of companies collaborating on Linux development. Every 3 months, another version of Linux is released. So, where is Linux today? Running in 75% of stock exchanges worldwide, and powering the servers that deliver Amazon, Facebook, Twitter, eBay, and Google. You use Linux literally every time you surf the internet. It's in your phone, in your TV, running 95% of supercomputers, and in many of the devices you use every day. Linux is everywhere. And the Helsinki-based programmer who started it all? He orchestrates this worldwide army of developers from his home office in Portland, Oregon, as a fellow at the Linux Foundation. As we celebrate 20 years of Linux, we can all see ourselves in its story. Thank you for being a part of its first 20 years. Egun gutxi geratzen dira Euskal Derbirako. Atletik eta Real Sociedad aurrez aurre ikusteko aukera izango dugu San Mamesen. Anoetan aurreko derbia jokatu zenean, Xaramela ekimena ikusteko aukera izan genuen eta bertako protagonistak eta antolatzaileak ona ekarri ditugu. Hementxe dauzkagu Roland Isoirt eta Etxe musikaria. Kaixo, arratsaldeon? Arratsaldeon. Zer moduz, zelan joan zen aurreko esperientzia hura? Bueno, nik uste politxo urten zala. Ekimena berez sortu gendun pixkat euskara, gazteria eta teknologia berriak uztartzeko asmoarekin. Eta, bueno, pentsatu gendun ekimen polit bat izango litzakela karaoke erraldoi bat nolabait antolatzea.
teknologia berriak eta nolabait erabiliz. Eta bueno, horretarako lehenengo eta behin hautatu genduen abesti bat, Urkoren Josean Larrañagaren Guk Euskaraz abestia, eta gero etxeri eskatu genion pixkat abesti hori bertsionatzea, eta nik uste bertsio polita, potentea eta animatua sortu ebala berak. Iñaki Etxesarraga daukagu hemen, etxe musikaria. Anoetan, hortxe egon zinen zu, zelai erdian nolakoa izan zen esperientzia hura? Izan zen, ikaragarri izan zen, ez? Nigo goratzena proba gehiara jun ginenin arratzaldien, dana utzik eguen eta esaten, hemen zelan izango da. Baina partidu hasteko ordu laurden falta zalatoko biaten ateratzien, ez dakit. Nan ez hostin, 55.000, 50.000 lagun egongo ziren, eta egiz izan, nabaritze zan pilo bat ez, jentiek zelan abeste ban, eta nik askotan itxik erontzan abestia, esaten ez dut bizi izen olakorik inoz, ez? Hene petzetan sekule hainbeste jenteren aurrien beha bestuko nebanik, ez? Eta oso unkigarri izen zen, ez? Gainera gero hori, ez? Ikurriña atara zan, eta dana izen zen nahiko unkigarri zen. Pena gero emaitzakin ez ginela ondo geratu, gustora geratu. Baina, bisitako esperientzia itzela. Zu hor zeunden, zelai erdian mikro hartuta eta jende animatzen eta kantatzen, gero pantailetan ere bazegoen beste zeo zer, ez? Letrak ezakit entzuten da bideoan adibidez, estribioetan jendeak asko kantatzen zuela, baino bestetan isilago edo bajuxoago entzuten zen, ez? Iguale, hombre, ezagunena estribillo da, ez? Baina bauen jentie dana beste bana, Estribilloetan indar gehiagokin, baina pantailetan eta jarri bene bideoklipak araukeko letrakin eta jendiak oso ondo erantzune ban. Errepikatu zenuten esperientzia baita ere Santo Tomas egunean, beste hori nolakoa izan zen? Bai, ekimena berez zegoen prestatuta Santo Tomas egunerako, baina bidean, suertatu zitzaigun aukera, derbian ere ekimena plazaratzeko eta horrela egin genuen, eta Santo Tomas egunekoa baita arrakastatzua izan zen. Ekimena berez izan zen pixkat bi hiriburutan karaokea aldi berean egiteko zerarekin, asmoarekin. Eta adibidez Bilbon, Santo Tomas egunean, egon ziran Etxeta eta Joseina, pixkat karaokea dinamizatzen, eta Donostin aldiz Urko bera, eta Jose Felipe Ausmendi. Eta, jendetza bildu zen, bai Bilbon eta bai Donostin, eta, teknologia berri horiek nolabait erabiliz, ekimen berritzaile bat usteot garatu gendula, jenteak zuzenean abesten zuelako telefono mugikorretik. Hori da kontua, ez? Teknologia berriak, bai, karaoke erraldoi baietetan, baina non sartzen ziren. Hori agian ez da argi geratzen. Kontua da, jendeak telefono bidez grabatu zezakela bere ahotsa eta gero berriro entzun, ez? Behin grabatutako hori entzun. Zuzenean, karaokea abestu telefonotik, eta norberaren ahotsa grabatu egiten zen, eta grabatu ostean, jendea jasotze ban bere mugikorrean SMS bat, kode bategaz, eta kode hori gero gure webunean, zaramela.net webunean sartuz, entzute ban bere burua, eta ikuste ban bertan grabatutako bideoa be. Eta letrak aldez aurretik ere? Hori da, bai. YouTubeen ikusteko aukera badago egun horretan gertatutakoa, ikus dezagun. Etxera behitzen ez du bali,
Kantatu bakarrik ez, dantzan ere bai. Kantako bideak dantzan jasotzen dute, Euskaldela topi. Euskara putzu sakon eta ilun batzen. Atua bega! Euskara putzu sakon eta ilun batzen. Ez entzuten hemendik. Entrazue denok urrazi bat, atera zenuten. Hora txika sorpresa. Entrazue denok urrazi bat, atera zenuten. Handi neke. Suave, suave. Euskara Santo Tomas egunean Bilbon grabatutako irudiak ziren horiek eta bertan etxe ez du egon zinen, nora izan zen beste esperientzia hori? Jo, bueno, esperientzi berri bat, ez? Pena izen zen eguraldi eskendu leuki oso lagun, baina, bueno, ni Joseinak egon nintzen, dan animatzen, eta lehen nik bezautzen egan, da, jo, kriston rollo nadako. Eta ondo gozan, ez? Hor, kuriosoa esan gaina ikustia Joseina hor, kalbo eta olako txubaskero naranja batekin horrezterari jo gainien, eta ondo ez, pixka jentia animatzen, eta apur bat berotzen hasi ginen, egin duzen 2 edo 3 ensaio, eta apurka izan jentia etortzen, eta gero hori ez, karaokina nipen mugikorrak egin eban, teknologia barrizek eta aurrera atara bidirien, horrekin batera, aprobatxetan eban nipe karaoke hori zuzenian eiteko eta telefonoak ineiteko, eta jo, momentu oso politxe izan zen, ez? Da gero ikuste oso etxeaz, hori zenien aukera deko zuez ikusteko, eta zelan grabatu dan hori, eta benetan esperientzi oso politxe izan zen. Esperatzen dut jende askok sorpresartuko zuela, ez? Gero entzun eta ikusten nuen hobeto egiten nuela, ez? Bai, ez dakit. Zure kasua izango. Ez dakit. Dena den, azpiegitura edo bi ekimen garrantzitsu hauek azpiegitura bat behar dute eta hori Euskalteli esker lortu zenuten, ez? Aurrera eramatea. Bai, hasikeran, Euskaltelek babestu eban osorik ekimena, eta benetan eskertu behar dugu euren babesa, gainera Euskararen sustapenean kristolako lana egiten ari direla esan behar da, eta batez be eurek nahi eben sustatzean olabai be, mugikorrak ere Euskaraz erabiltzea, ez da? Eta mugikorrak badakizue euren interfaza be Euskaraz jartzeko aukera deukiela, eta Euskaltel be hori be bermatu nahi eban, eta hortik sortu zen be nolabait pixkate ekimena, eta nik uste arrakastatzua izan dela azken finean. Eskerrik asko bioi, hemen egoteagatik, ea zer gertatzen den urrengo derbi hontan, eta urrengo arte. Eskerrik asko. Behin baino gehiagotan kantatuko zuten ziur aski gure urrengo protagonistek guk euskaraz abestia. Azkue berak eta Aita Donostiak egindako lanari jarraiki, Euskal Kantuzaleen elkartea sortu zuten duela 20 urte inguru. Ordutik hainbat izan dira burututako ekimenak eta emandako urratsak. Azkena, lan guzti hori webgune batean biltzea.
kantu zara mazkinik gauak, goxatzen neure pena, kantuz kanpotik negarrez barrutik. Euskal kantuak eta musika berreskuratu, bultzatu, sortu eta zabaltzeko xedearekin sortu zuten Euskal Kantuzaleen elkartea. Erabakia 80ko hamarkada bukaeran hartu zuten, eta orduan, internet nahiko ezezaguna zen jendartearentzat. Ordutik, elkarteak bide polita egin du euskarazko kantagintza eta musikagintzaren mesedetan. Kantu txapelketak antolatzearekin batera, beste zenbait erronka dituzte aurrerantzean. Alde batetik, euskal kantagintzaren inguruko ondarea jasotzea, gorde eta zabaltzea, horren ondoan ere jarriko nuke sormen lanak bultzatzea, euskal kantagintzaren inguruan sormen lanak bultzatzea. Beste zutabe bat osatuko luke kantuzaletasunarena, horren inguruan biltzen ditugu azkeneko urte hauetan sortu izan diran perritxuko modun herri ezberdinetan kantu taldeak, kantu jirak egiten, eta beste zutabe nagusi bat osatuko lukete formazio lana, helburu bezala, irakasleekin, bai musika eskolatan, bai ikastetxetan, eta gero daukagu ere kantari berrien arrobia sortzeko helburu nagusi bat ere bai. Eta hor bai kantu txapelketak, bai kantu aurkantari jaialdiak, proiektu horrekin lotuta zuzena dute. Beste atal bat osatuko luketen gaur egun euskal kantariak, profesionalak ez dire guztiak, baino neurri horretan ibiltzen direnak kantatzen edo bereien lanak argitaratzen. Musikari zen kantuzaleen gana hurbiltzeko erronka ere badute. Web horria elikatzearekin batera, sareko 2.0 tresnak erabiltzen ari dira. 2006an sortu genuen elkartearen webgunea, eta gutxi gorabehera duela urte bat edo gutxi gorabehera konturatu ginen horri etzela aski, nabarmena zen, aski etzela. Horregatik sortu genuen lehendabizi Facebook sortu genuen, gero Twitter sortu genuen, Twitter kontua, elkarbanatzeko gunei dagokionean Flickr kontua sortu genuen hasteko, eta SlideShare ere badakagu, dokumentu batzuk horri igo ditugulako, eta gero jendeak horri ikusteko. Eta gure asmoa da ere bideoak zintzilikatzeko kontu bat ere irikitzea. Izan ere, Euskal Kantuzaleen elkartearen helburua, sarearen bitartez informazioa zabaltzea eta komunikazioa ahalbidetzea da. Sare sozialen bitartez asko errazago egiten zaigu, gure proiektuen eta jarduere guztien berri ematea guztiei, ezta? Nahiko leiho ireki da, zabala da, guztiek ikusteko ahalbideratzen duen leiho bat, eta horretan bai deitzen du jendea, horre informazio jaso duela eta informazio gehiago nahi duela, zehatzago, beraz ikusten da, guretzako leiho oso garrantzitsua dela, ezta? Sare hauen bidez informazioa ematea oso erraza egiten zaigu, baina nik uste dut oraindik eta inportanteagoa dela guk jasotzen duguna. Guk ematen dugun informazio horren aurrean, jendeak duen erantzuna, reakzioa, elkarrizketa. Gaur egun abantaila baino ez da horrelako elkarteentzat beren jarduna internet bidez edatzea. Sarean ibiltzen den jendearekin harreman zuzena bermatzen dute, bereziki gazteekin. Gu elkarte txikia izan da, edabide esan dezagun tradizionaletan edo telebista irratian da prentsan, batez ere Gipuzkoa edo Euskal Herrian baian zabaltzen diren hoitan, guk leuki dezakegun lekua ez da handia, txikia da, eta zaila egiten da hor lekua egitea. Sare hauekin ordea, badakagu aukera guk gure informazioa zabaltzeko. Elkarteak ekintza ezberdina dazka, oso ezberdina beraien artean eta oso publiko ezberdinekoak. Eta sareek ahalbidetzen digute nolabait ere nitxo horietara edo publiko konkretu horietara zuzenago heltzen. Txapelketan parte hartze dutenen adina gutxi gorabehera 20 urteko bataz besteko baldin badaka, seguraski 20 oso baliagarria izango zaigu beraiekin harremanetan jartzeko, esate baterako. Aldi berean, badute beste funtzio bat elkartearentzat mesedegarria dena. Gure jardueraren eta gure egunerokotasunaren kontaketa bat egiteko aukera ematen digula. Ez gera gure informazioa ematera bakarrik mugatzen iturri bat bezala,
Bezik eta kontatzeko asmoa ere badakagu. Nola dijoazen gure proiektuak, txapelketa ez bakarri bukatzen denean, aurkeztera dijoanean, aurkeztu, ez prozesua pixka kontatzeko ere. Une honetan, informazio dezente topa daiteke elkartearen web atarian. Aurrera begira ordea, eduki aldetik gehiago osatzeko asmoa dute. Webunean dagoena batez ere da oinarrizko informazioa da. Bai elkarteana, eta baita unean martxan dauden gauza hoiena. Esate baterako, txapelketa iristen denean, txapelketan inguruko informazio guztia eta bar. Baina webunean bertan, guk konstiente gean ez, hori neko gauza estatiko bihurtu dela edo dela, badazkagulotu da blogerako eta beste sare sozialetarako ere. Nabarmendu duten kontaketa posible egiteko, bloga ere sortu dute. Bloga pentsatzerako garaian batez ere nahi genuna zen, egunerokotasuna eta dinamismoa eman. Horregatik ez gea gehiagi komplikatu bloga sortzeko garaian, hortan egera, minon, ez gea gehiagi komplikatu. Pixkanaka, garai berrietara egokitzen ari da Euskal Kantuzaleen elkartea, eta horretarako, sarea eta bertako tresnak ederki baliatzen ari dira. Argi dagoena da, internet ere, eszenatoki baliagarria dela kantuzaleentzat. Munduaren historia. Kontu kantari saioaren amaierara heldu gara, eta kantatzen ez, baizik eta dantzan amaitu nahi izan dugu. Bi klasiko biltzen dira hurrengo bideoan, Transformers delako robotak batetik eta Michael Jacksonen Thriller kanta bestetik. Japoniatik heldu zaigu eta koreografia digitalak egiteko aplikazio batekin sortu dute. Hurrengo astera arte. Autobots, roll out!